Pilotalekuko izarrak pilotariak dira, beraiek daude fokopean, baina gaur frontoitik aparte nola bizi diren erakutsiko dizuegu. Etxarriko erraldoiarekin, Aitor Zubietarekin, profesionaletako bidea zein zaila den erakutsiko dizuegu. Frontoian egotea, txuriz jantzita, jende askoren aurrean eta pelotan aritzea da pelotari guztion ametsa zu desango, baina egitea nahi duguna, ez? Eta ezin dugunen egin, sufritzen egoten gara. Frontoian protagonista ezberdinek ematen diote xarma pilotari. Artekariak, pilota zaleak, langileak, kazetariak, pilotariak, denak dira hemen garrantzitsuak. Gaur, Koldo Aldalur kazetariari lagunduko diogu frontoara, eta berak emango dizkigu pelotari buruzko azalpen guztiak. Jorge Oteizagarbi adierazi zuen, ezta? Gure izateko erak pilotarekin zerikusi ikaragarria duela, eta egia da, Gaur, bi kantxan, bi errepidean. Bulegotik pilotalekurako bidea primeran ezagutzen du Aitorrek, egunero egiten baitu. Etxarriaranazko ume eta gazteei pilota eskolak ematen aritzen da. Metro 95ko gazte honek argi du zein duen helburua bizitza profesionalean. Amak esaten du txiki-txikitatik esan dudala, ez? Pilotari izango nintzela. Nik oroitzen naizenetik, 14 urtetik aurrera serio hartutako gauza izan zen. Eta ikusten joaten zara, ez, bizkanaga gauzak betetzen joaten direla, eta batean iristen zaizu momentua, ez, etortzen zaizkizu bi enpresak eta nire kasuan behintzat, eta hor ikusten duzu aukera bertan dagoela, ez. Karreriakin, Ander? Ez, zuatzen, venga. Karreriakin saki, venga. Kontutan hartu behar da, eragina handia daukala, partidua nola doan, ez da? Komeni dena da, bat aurrera, gero besteak harrapatu, besteak pasa, besteak harrapatu berriz, eta hor izaten dira diru mugimendu handienak.